Lasterka bikoitza, lasterka pausuaren ia berdina da. Desberdintasun txiki batekin. Lasterkan, flexionatu eta behin ateratzen da oina. Lasterka bikoitzan hurrengo egingo dugu. Flexionatu atera, oina berriz sartu eta bigarren aldiz atera. Hau azkarrago eginda honela gelditzen da. Flexionatu atera, sartu atera. Hasierako posiziora eta berriz. Prest, flexionatu atera, sartu atera. Oraindik ere bizkorrago egiten saiatu behar gara. Prest, flexionatu atera, sartu atera. Lotu dezagun orain lauarinarekin. Prest, flexionatu atera, sartu atera eta lauarin. Atzetik, aurretik, itxi. Eta beste oinarekin, flexionatu atera, sartu atera eta lauarin. Atzetik, aurretik, itxi. Dena jarraian eta azkarrago, prest, flexionatu bat bi hiru, bat bi hiru. Flexionatu bat bi hiru, bat bi hiru. Eta beste behin, prest, flexionatu bat bi hiru, bat bi hiru. Flexionatu bat bi hiru, bat bi hiru. Txerta dezagun musikan orain. Bat, bi eta hiru. Beste behin, bat, bi eta hiru.